Sumendi da Juimendi osoko espazio autogestionatu bat sortu edo ireki izena orain dela 3 urte eta erdi gutxi gorabehera. Ikusi genuen beharrezkoa gazteoi zuzendutako, gehien bat gazteoi eta orokorrean auzo osoari zuzendutako arnasgune edo leku bat behar zela, aisialdi edo auzo eredu horri buelta bat emateko. Hori dela eta eragik genuen Sumendi irekitzea. Etenaldi txiki bat egin genuen eta orduan berriro indarra lortzeko ikusi genuen 2 asteko ufada bat sortzea, berriro Sumendi indarra lortzeko, Sumendik indarra izateko, eta jarraitzeko gure egunerokotasunean, gaur egungo aisialdi ereduari edo gaur egungo auzo ereduari buelta bat emateko, eta hori dela eta sortu zen 2 asteko ufada hau. Naiz eta egitaragoa ondo joan den eduki dugula eraso bat, zipaioak asteazkenean etorri ziren Sumendira eta atea itxi ziguten, baina ate bat ixten dizutenean beste asko irekitzen dira eta berriz sartzea lortu dugu eta egitaragoarekin jarraitzea erabaki genuen zentzuzkoena iruditu zitzaigulako. Hasiera batean, 2 asteko ufadarako erabili genuen leloa Sumenditik eta auzoarentzat izan zen, baina erasoa eta gero buelta eman genion eta auzotik eta Sumendirentzat hasi ginen erabiltzen, eta auzoko edo Gasteizko edo nor gerturatu nahi bada bere babesa erakusteko gonbidatuta dago eta eskertuko dugu.